Euskal rockaren musikaririk ezaguna, garrantzitsuenetakoa, mundu osoan zeharrendaka kontzertu eman eta jendetza bildu duen taldeko kidea, Berritxarrak, musikaria, abeslaria, Lekunberritarra, naparra, baina, bueno, gaur hementxe Hondarribian, Gipuzkoan, Euskal Herrian orokorren... Naparra zen, Naparra zen lagu, bai. Hori da, baina, bueno, hemen ere gustora aritzen dena, ez da, oso. Eta, bueno, ez dakit zifrak ondo esango ditudan, Gorka, Berrirekin 25 urte izan dira, 25, justu, bederatzi disko, eta, bueno, kanta, abesti kopurua eundik gora, ez dakit hori. Ba, eundik gora, fijo, ez ditu kontatu, baina. Bueno, eta oso momentu berezia bizitzen, Gorka, Berrirekin urte guzti hauetan, bueno, sekulako esperientzia pila, estadio eta oso areto eta leku asko bete dituzue, bidaiak munduan zehar asko mugitu zarete, baina iritsi izan momentu bat, non aldaketa tokatu zen, bizitzan hainbat arlotan gertatzen den bezala, 2019an iragarri zenuten, publikoki hortxe amaiera zetorrela. Justo pandemia baino lehen, bai. Hoxe. Eta gero, lau urteko eten hortan, hortxe zure jarraitzaileek eta taldeko, zuen fansak eta galdezka ze pasako da, nondik jarraituko ote du Gorkak, eta lau urte behar izan dira, azkenean, prozesu bat, bizi, Gorka, eta hoxe galdetu nahi zulenik eta prozesu hori nolakoa izan dan, eta nola iritsi zeran pixka bat, ontxe zure bakarkako lehen da biziko disko honetara, ez? Bueno, alde batetik, atxeen hartzeko beharra neukan, sekulakoa eta... Ulertzekoa. Eta bai, justo gainera, azkeneko kontzertu izan zen 2019ko azaroan, hor Nafarroarenan 2 kontzertu eman genituen, eta handik 3 hilabetera, denok etxean geundenez, pandemia dela eta orduan, beti izaten dut frivolizatu gabe, baina pixkat munduak arrazoi eman zigula edo, ez garaia zela, atxeen hartzeko eta Berritxarrak izan zen talde bat, zuk esan bezala oso intensoa, oso bizia, 11.000 proiektu egin genituen eta asko exigitzen zizuna, ez? Eta, iritsi zen momentu bat egin zuten batetik nekea edo pixkat desgaztea, higadura moduko bat, eta bestetik artistikoki ere bai, zuk esan duzu, ez 9 diskoren ondoren, ere urrengo urratsa segi izango zen eta geroz eta lotuago sentitzen nintzen. Eta sentitzen nuen halako aro aldaketa bat bazetorrela edo beharrezkoa nuela, ez? Eta ala sartu genuen erabakia, argi neukan ere bai taldea hasi genuenean, sekula ez dakizu, ze pasatuko den, baina aukeratzekotan taldea une gozo batean uztea zen ere asmoare bai, ez? Jendeak ungiz ezan, halako jendeak eta guk ere, holako oroitzapen kolektibo eder eta polit bat ez, eta taldeaz gogoratzen garenean orain, gogoratzen dugu, maitasuna handiz ez, eta oraindik ere ikuste du kantuak oso bizirik jarraitzen dutela, jendeak entzuten jarraitzen duela, eta oso gauza politia da ez, Berriren inguruan sortu den komunitate berezi, eta intenso hori azkenean da oso jende, ez dakit horre, mezu pila bat jasotzen ditugu oraindik ez. Eta, barkatu, fixak ju naiz, baina lehenengo atxeen hartu nuen, eta gero hasi nintzen bilaketa prozesu batean, ez? Halako batean esan, hor badago zerbait klik egite dizu, eta sormenak bere tempoak behar ditu. Eta, halako baten sortu zitzaidan, horrek eskatzen zidan, ez? Kantu berriak sortzea, ez? Eta, hor hasi nintzen, kantu batean esaten dut, ez, diskoan, itxuaren eskuen antzeko zerbait izatea, ez, eta hala, ez, pixkat aztamuka, esaten, hemendik, saietuko naiz, baina behar bat hau ez da bidea, igual hau da, hainbat eta hainbat estilo jorratu nituen, ideia batzuk hartu, desegin, baztertu, zakizer, da azkenean, 2023an, ikusi nuen nondik jo edo hor bat zegoela lako. Arkitu zenuen ez, pixka bat zure... Abia punta izan zen kuadro bat, hori ere gorzo gauza berezea da. Hori ere kontatu behar diguzu kuadroarena, izan zen... Histori bitxia. Interneten ikusi nuen kuadro bat eta asko gustatu zitzaidan. Hora gertzen da emakume bat ez, atxeen hartzen ez. Carly Resting deitzen da kuadroa. Eta iruditu zitzaidan oso ondo biltzen zuela nire momentu personala edo pixkate atxeen hartze hori
atxenaren privilegioa eta aldarrikapena, ez zer ez egitearen zera hori, ez, eta bueno, oso ondo adierazten zuela iruditzen zitzaidan, da oraindik ez dukan kanturik, ez nekien diskoa nolako izango zen, baina idatzi nien, hola, bilatzen nuen zein zen egilea, eta Heather Horton, Kanadako pintore bat ezagutzen ez duena, eta tiparrituta geratu zen, ez, musikari bat naiz, eta disko bat egin nahi dut, eta hau nahi dut izatea portada, ez. Baina oraindik ez dauka kanturik, izan zen horako apustu bat bezala, eta handik 2 urtetara ja, kantua grabatu nituenean, eta diskoa sortu, eta dena bukatu luenean, ja idatzen nio mitu, ja diskoa egin daukat, eta hau da portada, ez, eta oso historio politia izan da, bai. Gero ezagutu dezu elkar, gainera, ez da? Elkar ezagutu aukera izan dezu, egin genuen erakusketa bat, diskoaren inguruan, diskoaren unibertsoaren inguruan, eta, bai, eta, bueno, bidali zegun, berez egin zegun gero olako marazki bat ere bai, kaier bat izeneko liburu bat atera dugu, eta portada berak egin zigun, eta oso historia politia sortu zen, eta Donostira etorri zen, propio ikusi nahi zulako, Ibai Arritaren argazkiak, eta oso, bai, hori zirkula itxi genuen nola baitez. Diskoa gustatu altzaile diskoa. Pila gustatu zaio. Bai, oso... Bai, askotan, eta, bueno, hain harremanetan jarraitzen dugu, eta bai, sortu da olako... Orain erronka daukazu urrengo diskorako... Hori ikusi beharko dugu. Baina bai, ni komentatzen genuen ez zerbait, egin behar dugu elkarrekin ez dakiz zer, baina, bueno, ikusiko dugu. Beste kontutxo bat, Gorka, bueno, diskateratzeko modua baita ere, nola izan dan, ez da? Zure aurkezte bai diskoa, zure etapa berria aurkezteko modua, hor ere desazelerazio hori ere ikusi da. Gaur egun merchandising guztiak, kanpaina, estrategia komertzial guztiak jartzen direnean, disko bat eta aurkezteko momentuan, zuk nola baitere bisa kontrako formula erabili ezu, ez? Inork espero zuenean, erabateko sorpresa izan da, ez tezu ez aurreratu informazioari oso jende gutxik jakindu, hau bazet horrela, eta oso modu konstientean pentsatzen dut, ez? Hau ere bai horrela ateratzea. Bai, kuadroa bezala, hau izan zen beste ideia finkoetako bat, banekin hola aterako nuela, ez? Oraindik ere kantuak bukatu gabe zeudenean, asmo hori neukan, ez? Igual ateako diskoa aurrerapenik gabe eta sorpresa moduan, ez? Eta hasi genuen urtarrieko astelen buruzuri gris baten, eta, bueno, batetik zegoen hori, ez? Piskat diskoan hitz egiten dut lehiurari buruz. Eta iruditzen zait, zuk esandako estrategia hauekin, hau azkenean beste estrategia bat da, ez? Baina, bueno, ez da oso ohikoa eta piskat arriskatua da alde hortatik, ze egia da gaur egun, algoritmoak badaukara funtzionatzeko modu bat, eta hori elikatzera jotzen du jende askok, ez? Eta entzunaldi eta bizibilitate gehiago ukitzeko, eta zilegi da, eta neonek ere egin dut, ez? Baina disko honekin, bueno, bai musikalki, bai estetikoki, bai badago desazelerazioarako pixka sosegutik egindako zerbait da, eta orduan zalaparta eta horretatik ihes egin nahi nuen, ez? Ez nuen hortan erori nahi, naiz eta jakin, behar bada, algoritmoari dagokienez, entzunaldi dagokienez, ez dakit, emaitzak askarra bat berdi zait, azkenean musika ez da emaitzen kontu bat, ez? Eta bestetik liura gordetzearen edo zaintzearen zerbait obsesio bat egon da ere bai. Ez zen sekretismoa, baizik eta nahi nuen jendeak entzutea diskoa inungo informaziorik eduki gabe. Eta ze zaila den, eta pixkat hori ere jartzea debate hori ez, mai gainean, ze zaila den gaur egun edozein arte lan ikustea, entzutea, irakurtzea, deus ere jakin gabe ez, norberak atea dezan bere... Aurre iritzirik eta aurrela inolako zeri. Eta spoilerrik gabe, eta sinopsirik jakin gabe, eta ostia, 2024 batean ze zaila den hori ez, eta lortu genuen, eta horrekin oso harro nago. Ze aztelen buruzuri hortan, gabok 12 bapatean, zerokan Gorka Hornizuren disko bat, 4 urtez elkarrizketarik eta musikarik egin gabe zegoen tipo bat, eta bapatean badauzkazu 10 kantu, zein inguruan ez dakizun deus erez, norekin grabatu duen, zein, noiz, ze estilo den, eta pixkanaka norberak atera behar izan zuen bere iritzia sortu behar izan zuen, ez? Eta lehenengo elkarrizketa emateko ere utzi nituen 5-6 egun, jendeak ere hori ez baldintatzeko, ez? Era puru batean entzuteko.
Eta zuzenekoari ere, hola heldu benien, nik ez nuen esan, zeitu ziren taldekideak bakarrik jungoten nintzen jendeak idazten ziren. Baina, kontzerta zu bakarrik izango gara, nola izango dira. Nik ez nuen ezer esaten ez, eta lehenago kontzertu izan zen, Donostin, ikaragarria. Nik ez ikusi olako liturgia bat aspaldi, ez? Zer olako isiltasun bat, eta batean, bueno, ja esan dezaket ez, bi bateriekin goaz, hola, honeko talde berezia zen ere bai, eta hor bizitakoa izan zen... Magia hutsa. Bai, lilura bat, pixka galdu egin dena, ez? Hainbeste aurrerapen kantu egiten dugunean, eta azaltzen dugunean nola grabatu dugun, nola jantzi garen, zein magiatu gaituen ezakit. Azkenean da kantua, badago hor obsesio bat, ez? Beste kantu batean diot, ez? Irrelevantzia, ez? Dagoela hor zaunka kanpoan eta inork ez duela atea ireki nahi, ez? Eta egia da, dago olako obsesio bat, bizibilidade eukitzeko edo gutaz ezazteko, ez? Eta egia da, bizigaren velozidade honetan, abiadura honek niretzako talka egiten duela benetazko sormenak behar duen erritmo naturalarekin, ez? Ez dakit zeinek agintzen dugun, ez dakit zenbat aurrerapen inbarituzuna, edo ez dakit, ez? Iruditzen zait, egin batean hori, zuhaitz bati eskatzea, ez dakit, zagarran egitugu gaur, ez? Baina, arbolak behar du, ez? Euria, eguzkia, haizea, eta bere tempo hori, ez? Eta denbora hori respetatu egin behar da, eta uste du sormenak ere gehiago daukala hortatik. Eta talka egiten duela gaur egungo saharek inposatzen diguten ritmo hori, ez? Era bat, bai. Ipatu dituzu, hasiera bat, teoria bat, tren bat, hortxez, bat. Baina hor ere, irakurri etornon baita ere, Batman edo ere, ez? Lagunen artean edo deitzen dirutela, bat. Horre, nahiko... Eta tur bat, ez? Hortara ninduen baita ere, zuzeneko, pixatari nahiko nuke baita ere kontatzea nola jundan, gauza bat diskaren, sorn prozesu guztia dago, baina gero hori, publikoari eraman eta espazio jakin batzuetara nola gauzatu, nola irudikatu, nola joaten ari da, badakit zoragarri oso bida politia egiten nahi zeatela. Bai, asko gozatzen ari gara. Gozatzen nahi zeate. Begira, eta esango dizut, etortze dizut, 4 urte hauetan ez nuela faltan bota gehiegi zuzenekoa, eta beldurra matezian horrek ere, ez azkenean nik 14 urte nituela sortu nuen lehenbiziko taldea, eta ordutik ez eszenatokitik jetxi. Eta batean, hori frenazo bat eman, eta 4 urtez taulara igo gabe, ez? Gaina horrek txaloak engantzatu egiten du, eta musika jotzeak ere bai, eta azkenean nik izaten, abstinentzia zer moduz doan, ez? Eta ez nuen bat ere sufritu alderantziz, atxeena behar nuela, berretxin nuen horrekin, eta beste alde, aukera eukin nuen beste aldean jartzeko eta kontzertu pilo bat ikusteko eta pixat input horiek jasotzeko, ez? Ni beti diot, netzako hau dela profesiorik ogibiderik politena, baina aldi berean nahiko mekanikoa bilakatu daiteke, ez? Azkenean zaude furgonetatik kontzertura, hotela, soinu froga, eta berdin du Bartzelonan zauden Pekinen edo Donostin, ez? Azkenean badago hor errepikapenezko zerbait, ez? Eta horrek ere kontra egiten dio sormenari eta sortzeko behar duzun, ez dakit, irakurrin behar da, musika entzun behar da, pelikula ikusi bizi egin behar da, sufritu, gozatu, lagunekin atera, horiek denak, ez gero, horiek kantuetan bukatuko dute, segurazki, baina egunero bazaude, ez dakit, errueda hortan, ez oso zaila zen eretzako zeri buruz idatzi, ez, hainbeste kantu egin dituzunean gainera, orduan, hor paradoja hori eukin nuen, eta hori izan da igual zailenetakoa, ez, baina orain, pina zita eta behin diskoa kaleratuta, orduan bai baneukan gogoa, ez, jendearekin partekatzeko. Azken batean kantuak entzulea bukatze ditu, eta hori topiko bada, baina hola da, disko ateratzen den orduan, ez da kantua bukatzen, kantua jaio egiten da orduan, eta bere bidea egin behar du, eta jendeak bukatzen du, ez, eta ikusten nola konektatu duen disko honek, ez, jendearekin hori da saririk handien hauxe da. Eta, jende askok esan digu, ez.
behar nuen olako zerbait, ez? Sosegu hortatik edo mundua oso itxusi dago, mundua dago iradankaz gora eta zarata eta abarrotxa handia hor inguruan, ez? Eta bueno, disko hau batzuendako bilakatu da olako babesleku moduko bat, ez? Eta askotan hitz egiten du musikaren funtzionalidade hori buruz eta behintzat egunerokoa pixkatarinago eramateko balio badu disko honek, ez da gutxi. Ez da gutxi. Honain pixka zuzenekoak eta zuzeneko ezetari gerala, uste dut urte berrian Mexiko nasiko dezuela, ez? 25 edo, ez? Mexikon, egon ginen. Egon zineten Mexikon. Pasaren maiatzan egon ginen Mexiko, Kolombian, Argentina eta Txilen. Eta datorren urtean behar bada egongo da, osari gara hor gira lotzen, baina hori indikan ez dakazue, bale. Aizu, eta Durangoko azoka, Gorka, ze hori ere bai beste estrategia oso iko hemen Euskal Herrian, ez Durangoko azokan orkesten dira zenbat liburu, zenbat disko, eta bueno, horretarako foroa ere bada, ez da? Osa, Durangoko azokak azkenean badauka baita ere funtzio hori ere betetzen du erakus lehion moduan. Bueno, hortan ere, ez dakit egongo zareten, hori galdetu nizuen, egoteko asmorik bai, beste modu batean. Bueno, gure diskoak gu geuk ateratzen ditugu, All in Dreams gure zigiloa daukagu, eta espalditik gure estanda hor daukagu, ez. Eta egongo gara, baina, bueno, hasiera bat horren ere, estrategia kamikaze horretan ere Durango saltatu egin duen. Baita ere, normalean nire disko gehienak Durangora begira atera izan dira, eta hontan urtarrian atera zen, eta gustatzen zaidan ere bai, ez? Bueno, Durango oso plaza importante da euskal kulturentzako, baina gogoan eukan ere bai hortik irteteko apur bat, eta probatzeko, ez? Eta, bueno, funtzionatu zuen, ez? Azkenen horre, pues, egia da kaleratze asko, ez, pilatzen direla, bai, horre Durangoko buelta hortan, eta badera olako distorsionatu egiten du, ez? Pixat euskal kulturen zenbakiak eta produzio maila, ez, uste dut. Baina, bueno, bai, egongo gara... Bisita behintzat, eta, bueno, bai, disko horrenik ez da egon Durango, orduan aurre egongo da. Egongo da, aurten behintzat egongo da. Biniloak eta liburuak eta, bai. Itzei guzu pixka bat zure taldeari buruz, ezkenean Gorka da, Gorka Urbizu... Horrek esaten zen igon, ez, hasi aurretik, nolabait ere, zure egokitzapen ere behar izan dezula, azkenean, bueno, berriren atzean edontzio baina arte, orain Gorka Urbizu da, aurrean dagona, eta horrek ere bere prozesu... Horrekin burujan ondiak eukin nuen, ze beti nio ohituta nago taldetan aritzera, ez? Eta taldearen... Anonimotasun hortan, ez? Barrera hori eukitzea, eta disko honekin nire ustez badago, bueno, bat horrik ere bai, hasiera batek esan nahi du izan zitezkela beste hasiera batzuk, ze egon nintzen zaiat beste gauzatzuk egiten ere bai. Eta bada onartze ariketa bat ere bai, erabaki asko hartu behar dira kantu bat eta disko bat egiteko orduan, eta bueno, gauza bada ateratzen azkenean entregatzen dezun diskoa, eta beste bada bidean geratzen den hori, ez? Eta inoiz jakingo zuzuna, eta hori ere onartu beharra dago, eta netzako ariketa bat izan da, ez? Eta bueno, iruditzen zait, bait ere diskonekin badagoela alako heldutasun artistiko bat, ez? Osa, goain dela 5 urte ezin izango nuken disko hau egin, nire ustez. Ze kendu ditu gainetik gauza pilo bat, ez? Barrera pilo bat. Kendu dut taldearen zera, goain da nire izen abizenez sinatzen dut. Lehen neukan distorsioaren zera hori, ez? Distorsioak ere, bueno, gauza asko estaltzen ditu, edo bada, bueno, beste estalki bat, ez? Eta hori ere kendu dugu, eta disko hau da oso gordina da, nire ustez gordintasuna eta edertasuna edo, dira bi klabe disko honetan, ez? Edertasuna ez dut esan nahi batzutako derrak izan baina, zertutako ez baina nidiatu izan dudana da, hori. Edertasun, mundu zital eta itxusionen aurrean, eta enbesteko zaraten aurrean, sosegua, edertasuna, artearen uste dute zirismoaren aurrean musikak egin dezaken ekarpenik politienetako bat eta efizientenetako bat hoixe dela, ez? Edertasun dosi bat eta sosegu dosi bat eskaintzea entzuleari, ez? Eta gero oso gordina da, eta gaur egun ere grabaketa molde bezetari nahi bai,
bueno, gauza da, erekitzen jutea, eta kapak eta efektuak eta jartzea, eta zilegia eta musika askok bikain egite dute hori, baina nik jun naiz hemen, artisautza lan batetik, kentzera, ez, izelkatzen egongo banitz zela, eta azkenean, kantua daude, oso egoera, oso biluzik, ez, agertzen naiz disko honetan, eta horretarako uste dute beharrezkoa izan dela ez bakarrik 4 urte hau, baizik eta nire ibilbide osoa. Ni bintzat irudipen hori daukat. Eta hor, inguruan dogazun talde horren azkenen kredituak, ez da? Zurekin aukeratu dituzun, bidai honetako aukeratu dituzun pertsona horiek ezinbestekoak noski baita ere? Gorka Urbizuren. Bai jendea eta bai espazioare esango nuke, grabatu dugu... Baita ere, bai Katalunian, ez da? Bai, gizona Lleidako herri batean, Teatro Ekaleri laulaka antzoki zahar bat, 1905 edo. Da espazioa, bain dela gutxi onginen bertan jotzen, gainera hori izugarri politia izan da, ez? Grabatu duzun toki berean, kantu horiek jot alizatea, baina jendearen aurrean ja, publiko direnean, eta oso goza politia izan. Antzoki bada, ez, berez? Antzoki bada, baina oso kontzertu gutxi egiten dira, herriko antzoki bada, 200 lagunentzako, baina dana da erdizarra, analogikoa, ezagin nola, ez da... Xarma berezi bat. Xarma dauka, ez? Eta holako kriston leiotzar batzu dauzkare bai, eta plazara ematen du, herriko plazara hortxe daukazu eliza, da eskilak entzuten dira, eta txakurrak eta umeak hor jolasen, da ez da estudio bat, da beste zerbait, eta grabatu bezala grabatzeko nik uste ezinbestekoa izan dela, holako toki bat, eta ez batzutan estudioak izaten dira oso toki hotzak, eta aseptikoak, ez? Eta dago holako obsesio bat soinua kontrolatzeko, berez hori da oximoron bat, soinua ezin da guztiz kontrolatu daiteke zerbait, baina ezinbestean eskilak sartzen dira, eta egun batean hola zaude, eta hurrengoan azkenan gara 3 lagun musika jotzen, ez, areto batean, eta magia hori bilatu behar genuen, eta uste dut lortu genuela. Eta hor Jordi Matas izan da ekoizlea, eta Joan Pons, bi musikari eta ekoizle Kataluniar, netzako beste maila batean daudenak. Eta hainbeste gustatu zen diskoa, diskoa raten nahi nintela, ez nekien zuzenekora nola emango nuen, nahi negoen diskoarekin. Eta bukatu honenean, nik esan, kontzertu bat, ondo zen ez, gu irurok, eta gu baterako, kontzertu bakarra emateko ez gara bilduko, eta ez da izan da. Eta batean ikusi honen presteu dela nirekin jira egiteko. Izan zen hori opari bat. Eta gero, borobildu garen dena, Maia Miranda, gitarria eta koroak, eta Mariana Mot, ez? Eta, bueno, ez dakit oso, kiston suerte auki dut. Ze gaina ez nituen ezagutzen, eta, izan da apustua pixkat hola, ez? Musikalki bat, nekien, baina batzutan musika baino gehiago da, azkenean ordu asko dira, eta jiran importantea elkar ulertzea, eta egunerokotasun hortean ondo moldatzea, ez? Eta gero, lenguaia musikal antzekoan ibiltzea ere bai. Hori Jordi eta Joanekin banekien baietz, baina hori ikusten dute besteak ere bat egiten dugula soiltze lan horretan, kontentzioz jotzen ditugu kontzertuak eta horrek sortzen du behartzen duzu nolait ere publikoa adigotera eta konektatzen duzunean sortzen da hor oso gauza berezia. Lehen esan dizut distorsioarekin, nik urteak eman ditut energia eta distorsioaren bidez gauzak adierazten eta oso eroale ez dakit baliagarria da, ez? Distorsioa eta energia eta punka eta roka eta bar. Baina orain honek ere ikusten dut balio ezakela eta batzutan lortzen duzun konexioa dela areta gero ez da soilago eta isitasunetik gertuago, gero ez da fuerteagoa da konexio hori. Indartsuago. Eta kontzertuetan gertatzen dena da oso gauza berezia. Oneretzako eta berria da. Zeona. Gorka hemen, Amua jaialdian gaude, Amua jaialdia ezagutzen duzu pixka bat, musika, labur metraiak, baina betiren musikari lotutako lanak eta lehiaketa, eta aukera baita ere talde gazteak eta sortzaile gazteak, eta hortan lanean dihar dugu. Nola ikusten dezuzuk gaur egun, gaurko gazteak, belaunaldi gazteak badaude, sortzen ari dira, gero eta talde gehiago, baina nola pixka zure ikuspuntutik, ze sensazio daukazu? Sensazio daukat, oso momentu honean gaudela, iruditzen zait,
beharrezkoa zela, eta ez dut esango arrazoitako bat izan zenik, bai sentitzen nuen ere bai berri utzi genunean, olakoa ziklu amaiera horretan, etzen esklusiboki gure taldeari buruzko zerbait, ezakin nola azaldu hau, baina iruditzen zait beharrezkoa zela ere bai, pixkat lehioak irekitzea eta eguraztea pixkat gure estena, ez? Eta uste dut pandemiak hori areagotu egin zuela eta hor lehio batzuk apurtu dira, ez? Eta sartu da ize berria, eta euskal estena igual atomizatu egin da, lehen ere uste dut bide hori bazegoela, baina hori azeleratu egin dela, ez? Eta gero daude olako mikroestena oso interesgarri batzuk, ez? Iruñan gertatutakoa, Ibilbedi, Gatxil Mafia edo Tatxer zelako proiektu horiekin, Olaia Intziarte, Nafarroan sortu den zea hori, batean belaunaldi bat, brillantea eta gauza berriekin etorri dena, Bilbo aldea dago beste, ez dakit, igual gitarri lotutako beste estena bat, badaude gauza oso interesgarriak, ez? Beste gauza batzuk, igual kezkatuta naukate, hizkuntzan asuntoak adibidez, edo ekosistema kultural gutxitu batean ibiltzeak beti dauzka ajeak, eta horrek denak kutsatzen du, eta hortan ibiltzera ohituta gaude ez, baina gure gabeziak sekulakoa dira alde hortatik, ez? Eta hor ere, kezka, ez? Hizkuntzarekin batera, hori, direla edabideak, gero pixka literaturakin gertatzen dena, ez? Irakurleak behar ditugu, ez? Idazleak, ez? Esaten zuen, ez ari da arkaizkan ozan, eta egia da, batzutan galdera da, hainbeste proposamenentzako entzulerik baute dagoen, ez? Eta beste gauza gertatzen ari dena, eta hori mundu mailan ere gertatzen ari da, asko zeukanak, oandik gehiago daukala edo, ez? Pixkate talde ezagunek, gertatzen ari da ere bai hori, ez? Makrokontzertu euskaldunak ematen ari dela, ez? Bai. Eta hori orain arte etzen nahi noikoa, ez? Eta orduan, ez datzuk ezatzen dute, hori, ez? Pixkan baina edo talde oso ezagunak edo oso talde apalak, ez, txikiak. Bai, publiko gutxi erakartze dutenak, ez, dagoela, eta pixkak klase media hori diluitu dute den, ez? Ez dakit, ez daukat ere, nik oso analista txarrenak, baina. Gorka, hasiera bat honekin nola baita ez dakit ametsa izan da, esplikatu diguzu pixka bat nola sortzen jundan, ez? Eta urte hauetan azkenean garatzen, forma ematen, eta fruitu hori eman arte, ez? Baina, ametsak eukitzea, doakoa izateaz gain, komenigarriare badala esaten dute. Zuk ametsik baldaukazu momentu honetan betetzeko alor profesionalean, momentuz? Netzako, ez dakit, honik garrantzia handia ematen diot artista moduan bizirik sentitzeari, ez? Eta orain, uste dut lenguaia berri batean dagoela, edo ere ikasten ari naizela, eta hori 30 urte daramazunean musikaren munduan edo gehiago oso garrantzitsua da, eta netzako da gasolina, ez, moduko bat aurrera egiteko, ez? Eta horri ematen dio garrantzi handien, berez ez dakit urrengo urratsa zein izango den, ametsa ez dakit, baina bai, gustatuko litzaiake sormen munduan jarraitzea, eta halko banu, nire beste faceta bat martxak jarri edo deskubritzea inkluso, hau da beti ez, bilaketa bat, eta ez dakizu nora zoazen, eta pixka zorua da, mugikorra da, ez dakizu, eta horrek batzutan bertigo handia ematen du, baina bestetik hortik sortzen dira gauza interesgarriak, eta nahiko nuke hori, sortzen jarraitu, eta batez ere artistikoki bizirik sentitu, ez, eta zaituko gara, baina momentu zari gara kantu hauek aurkezten. Hori da, momentu gauza bako izari bere momentua. Momentu rentzat badaukazu zeregina. Askok eta galdetzen dutena, eta galdera hor dago eta erantzunik ez, baina berriz ere bueltatzeko, elkartzeko, momentu honetan ez da, garbi dago beste momentu bada, baina ezko borobilar ez tezu eman, ez? Ez zerbait. Ez, beti izate du lehi hori irikita godala, ez? Ontxe hortan ez da, hortan pentsatzen, eta
argi dago berri ezagutzen genuen bezala hori bukatu dela, hori ez dela itzuliko sekula, ez? Berri ezagutzen genuen bezala esan nahi dut, furgoneta batean sartu eta mundua jatera irtetzen zen talde bat bezala, hori ez da izango, izateko tal izango da, berriren kantuekin egindako, ez dakit, jai kolektibo bat olako zerbait, ez? Eta ezinbestean nostalgiatik zerbait edukiko duena. Baina, bueno, hori ere zilegi da, ez? Baina, bueno, denborak esango du, ez? Oraingoz beste aro batean gaude, baina bai, osea, utzi girunean izan zen hori, ez? Etenaldi mugagabea, pues, bueno, horrek esan nahi du fetxarik ez dagoela, baina atea irekita dagoela. Atea zabalik, oso ondo Gorka. Ba, bueno, placer bat izan da, eskerrik asko hementxe Hondarribiko amua jaialdira gerturatu izanagatik, ia zen muzi joan gaurko abentura... Baina orduri gaude, kontzertuak ematea erresa da, baina olako... Bai, hau beste esperimentu da. Beste zerbait da, bai. Baina, bueno, Josoinaren eskutik beti ondo. Bai, da, musika egiteaz aparte, gehien gustatzen eguna, musika hitz egitea normalean orduan, ba, bueno. Eskerrik asko Gorka, mila esker. Zuei.